Etxe bizitzaren arazoa langile guztien arazoa da. Etxe bizitza duinak izateko soldatak duinak behar ditugu. Duinki bizitzeko 500 euroko alokailu bat, suposatuko luke 1500 euroko soldata bat irabaztea gutxienez. Horren araberako koadro bat sortu behar dugu. Herriko etxeei, soldaten araberako alokailuaren koadro bat sortzea eskatzen diegu. Langile guztiei, haien herrietako alokairuaren araberako soldataren igoera bat eskatzea eta bokokatzea haien enpresetan dei egiten dugu. Eta bukatzeko, LABek Euskal Herriko langile guztiei dei egiten die azaroaren 20an, Baionan izango den manifan parte hartzeko. Azaroaren 20an, denok kalera.